Kaixo, Kaixo, txaldeon. Zimur, Ondo. ona, Bai. zeluzioa, zuen egotea, ez? Bai. Eskertzen da horako dei bat jasotzea, bai. Ba, eta eskertzen da, zu onaino etortzea, mila esker etortzea gatik benetan. Ez, zuri. Oiek, etzea, astigagakoa. Bai. Astigagakoa zera, pelota munun ikusi zaitugu, trinkete modalitatean batez ere, nola hasi zinen mundu honetan jakin badaiteke. Txikitatik beti pelotan ibili naiz, futbolen bai, baina gehiago pelota mundun. Hasiera normalan bezala hemen ezkerpareten hasten geha. Eta, gero infantil mailan edo kadete mailan, aukera eman ziguten jolasteko trinketean, probatzeko trinketea. Eta, hasi nintzen, da nahiko ondo juntzi zaiten egia esan, ondo frontoin baino hobeto moldatu izan naiz. Eta, eukiet gero aukera konpetitzeko Euskal Herri mailan, Espaini mailan eta mundialen bat edo beste jolastu dute bai. Komentatu dezu gehienak bezala futbolean hasi zinela. Agian futbola ondo legoke gero pilotantzako oinarri moduko bat eukitzea. Bai, egia esan bai, porque azkenen fisiko asko lantzen dezu, hankak bai gehiago garatzen juzure bai, eta gero frontoian o trinketean bertan eskertzen da bai. Kaja eta hankaldetik fisikoa asko mejoratzen da. Nolaten zinen trinkete modalitatean jolastera? Egia esan, nire entrenadoria eskerrak, porque berak animatu zigun ezkerpareten ibiltze ginen, eta aukera zegoen Gipuzkoako txapelketa jolasteko trinketean, eta animatu zigun aber jolastu nahi genuen, eta behai esker hasi ginen, eta ni eta beste herriko beste pelotari gehiago animatu ginen, da batzuk pixka gehiago egin dugu, beste batzuk gutxixo, baina jende desente animatu ginen. Kuriositate bat dakatoiak, zer jaka trinketeak pelotako beste modalitate batek ez duena. Egia esan trinketea oso fisikoa da. Ezkerreko teiatua eukita, korri asko egiten da, aurreratzea eta frailea eukita eta errebotea, ez da pelota ezkerpareten bezala kontrakantxara ateatzen. Orduan faiatzea zailago da, orduan horra asuntoa da segi, tantoa jozta aliketan motzen nahi, baina luzatu egiten da askotan. Eta hor fisikoak egia esan asko nabarmentzen da, fisikoa. Claro, eta hemen abantaia ono igual, eta abantaia orain esango diazu, baina hemen truketean lau pabetan dituzu ez, horrek ere komentatu duzu errebotentzako tantoa biteko errepiskala mugatzen du ez. Azkenean tantoa egia zailago da horregatik. Eskuin pareta dago, da atzean ebai, orduan, fisikoak ondo erantzutu behizu, tantoa segitzeko aukera dago, erreboteatzen ebai jakin behar da, moldatu behar da, baina, eta eskuiko paretare bai, azkenean ez zaizu pelota zabalera juten, orduan, alde hortatik erresago da, zailago da tanto egiten da, orduan erresago da, zui tantoa esartzea kontra joan. Orduan, tantoaren eta upena luzeagoa izango da, ez? Egia esan banaka, sakez min asko egiten da, azkenean sare alde asmatzen badezu, errebotean eskuiko txokora atatzu balin badezu, erreboteatzen zaila da. Baina binaka oso luz egiten dira tanto. Eta tantoaren ondoren
berriz atagabeako da sakea, kasu horretan arauak berriak dira. Negia esan sakatzeko garaian, binaka sakea libre da. Eta banaka aurrian nahiko pareta gertu, baino raia baten atzetik anate behar da, baino bai frontoian lautik atatzen da bezala, ezker paretean, trinketian bastante aurreago, laua baino desentez aurreago atatzen da. Nigataka badauka trunketea kalean jolastu daiteke, zergatik ez da eskupilota bezala bi paretakin konformatzea. Hoi da, ez, azkenean trinketea denak kurritu dira. Ez da, igual, ezker pareten bezala, plaza libre baten aldezuna ibili, edo frontoi ireki baten aldezuna ibili. Trinketa azkenean pareta guzti bitxi dira, osak denak teiatua, bueno, etxe barruan bezala jolasten da. Nigataka badaukat, hogeirako bitu zen, trinketak baldako publikoek, zergatik lau aldeak erabiltzen badira nusagitzea publikoa. Publikoa jartzen da teiatu barruan, eta baitare atzean errebotean eta eskuiko lateralian izan daiteke edo pareta edo kristalare bai. Ordu kristala eukizkeo eskui aldean graderioa egoten dara bai. Hoi ezker paretan bezala eskui aldean grada egoten da. Trinketeak asko emango zizun, Bai, egia esan bai. Hasi ginean enun pentsatzen noa aiatuko nintzen, ze lortuko nun. Ze egia esan, egon du nahiz kanpoan, mundiala jolasten, eta gero Espaini mailan bai gaina jende niveleko jendeakin, da enun uste hainbeste hain urruti aiatuko nintzenik. Noiz debutatu zenun? Bueno, debutatu. Trinketen profesionalak dira Frantzin bai da profesional maila. Nien aizaiatu debutatzea profesionaletan, baina hemen adibidez mundialak bai izan ziala profesional mailakin frantsesak adibidez profesionala zian, eta maila bai igual profesional mailan kontra ibili ginen. Eta hori izan duzan 2014an, Mexikon mundial absolutoa gintzen, eta gara jo nintzanean bai profesionalen kontra ibili nintzala. Nolako dira hemenik kanpoko trinketeak zerbitxia eruditzen zen, baina hemenik kanpo bai daude frontoiak, trinketeak ez. Hori da, bai. Egia esanan, Ameriketan egon gehanean, zean Mexikon edala, Uruguain bai, dia frontoiak seko bezala. Hemen igual lurra eta kantxak garbio liso bezala dira eta pelota gehiago ibiltzen da, hemen, han baino. Eta baita Frantzino bai adibidez trinketeak, hemengokin konparatuta dira zarrago bezala ikusten dira, ja urte askoko trinketea dira. Eta logupenak ze txapelketetaz aitzen nahi geha izketan eta oso honoetan, baina logupenak edukiko dituzu ez. Bai, bueno, lorpenak azkenian Euskal Herri mailan gehatu izan ez txapeldun, da Espaini mailan bai, baina gero mundialetan da txapeldun sekula ez, ja maila asko dago. Eta baina, bueno, bai gehatu nintzala Uruguaien 22 urteko zazpiko mundialian, 2013 biharren gehatu nintzen, azpi txapeldun. Eta gero Mexikon bai, gehatu ginen 3. Brontzezko medaia lortu genuen, 2014an, eta gero munduko kopan baita ere azpitxapeldun gehatu ginela. Eta, bueno, baina sekula irabazi ez. Horiek kanpoa jutea pilota ibaten zen sekulako izango da ez. Egia esan aukera hori eman ziotenean enun dudikin, eta
azkenean mundua ezautzeko pelotan gatikan gaina, kriston aukera. Bai. Zu trinkete batea jutezea, berriz jokatzea edo entrenatzea, eta zer da lehenengo gauza egiten duzuna horiek. Bai, entrenatzen eunian edo, azkenean lehenengo gauza beroketa izaten da, ez? Piskat igual estiratzen dugu, esku kondo berotu, eta, bueno, egia esan direkto partidoan azten gala, baina piskat behotzen dugu bintzat, gorputza. Zenbateko urtatxo jolasten da. Trinketian daude bi modu partidua jokatzeko. O 40 partiduak, edo estela mundialetan izaten da seteka. Lehenengo seta 15, bigarren are bai 15, biak irabazizkeo, ja partidua irabazten duzu. Baina bakoitzak bat irabazten bali badu, iten da desenpatea 10. Osea, Nahiko luze egiten da. zatitzen da bi sekzioetan, Hori da. 15 eta Hori da, bai. Eta gutxiko gapela, bataz besteko porzentaian zenbateko iraupena ezategue partiduk. Agia esan, seteka dianian igual azkar xago juten dira, eta ordu bete eskaxola, 50 minutu taratzen juzte. Baina 40 dianian egia esan nahiko luze egiten dira partidu, binaka egia esan luzeago, banaka baino, lehen esan dizuten agatikan, sakez min gehiago egiten da, banaka jolastuta, eta binakako partiduk egia esan, ordu eta laurderen, ordu eta 20 batzutan bai, luze joan izan dira bai. Eta banako partidute zu agurtugatxuago egomozea bakarrik zaudelako binakakoetan taldekidearen babesa daukazu, ez? Hoi da, bai, azkenean banaka betire exigenteago da. Bai, frontoian, trinketean, ne uste dut tenisean bai ala izango da. Eta bai, azkenean zu bakarrik zaude, ezin duzu pelotaik gutxi atzeko ari, eta ez dizue laguntzen, osake, danea zu sartu behar duzu, osake, askotze komplikatu egiten da, bai, banaka. Zer izan da ibilbide hau egitea zuretzat trinketean? Egia esan, jendea berria zautzezu, beste estatuko jendeare bai, azkenean lagun asko egite juzu. Eta netzako polien egia esan hoi izan da horrek, ilusioare bai, jun baino lehenu horrek itezian, ja nakinean jungo nitzala lehenengo mundialea, azkenean beste estatuko jendea eta ezagutu, selezio bertan bai, hemen ingurun Nafarrak, Rioxarrak eta Bizkaitarrak denetik ezagutu dituzu, ezagutzen dituzu, horrek ematen du ilusio gehieno. Baina momentu latzak ere egongo zian, ez? Bai, momentu sufrituak danian bezala, pelotan bai eta trinketean, egoten dira bai. Trinketeak jendeak ikusten du, zergatik agian dakagu irudi nagusi bat eskupilota, ez? Pilota esaten dugunean eskupilota dakakigu gogoa, baina trinketeak bada pilota esaten dena, ez? Bai, azkenean biak eskuz jolasten dira, trinketean, frontoien bezala, ezkerpareten bezala, modalidade bat baino gehiago daude, baina, ohitura gatiko pelota esaten dugu, esku pelota gatikan, baina, pelota generalean dena dela, ez? Pala zebai, trinketean xare zebai, pala goma ze ibiltzen da, pala kuero ere bai dago, modalidadea, baina bai, azkenean frontoien bezala, trinketean bai eskuz ibili izan ez nire. Eta trinketean badago frontoietan egoten dena zenbakiak, luze, motz. Zenbakiak egia esan ez, porque trinketean ez daude banatuta ezkerparetean bezala kuadroka. 1, 2, 3, 4 zenbakiak ez daude. Baina bai daude larraiak,
jakiteko eskuz sakean nondik handan, xarez sakean nondik handan, eta baita ere zerraia pasa behar dezun eskuz sakatzen edo xarez sakatzen edo palaz edo. Eta sakea ere garrantzitsua izango da, ez? Egia esan, sakez adibidez banaka, sakez gehiena asmatzen dunak, bentaja handia daka partioa irabazteko. Gero ere aldakeletan ikusten ez ditugu momentu horietan ere egongo konfidantza puntu bat beste taldekideekin, ez? Bai, azkenean kontrariok eta asko koinzitzen dugu elkarren kontra, eta harreman handia egiten dezu. Da, bai partidua baino lehenu, edo partidua eta gero, tratu oso ona dakau da. Partidun bertan ez, partidun bertan biak irabaztea guaz, baina bai, lehenu eta gero harreman handia dago gure artean. Bai. Galdetuko banizu trinkete espazio bategatik zer datokizu gogoa, zer leku datokizu gogoa. Egia esan, trinketea, irurako atortzen zaizeion burua, porque azkenen partido gehienak hor jolasten dira. Hemen egia esan Gipuzkoa mailan trinkete gutxi daude. Eta gu beti iruran ibiliga, gure sedea, digamos, irurakoa dela. Eta, gero etortzen ezkia burua, momentu ikogenak, kanpon ibili naizenean, Uruguayen eta Mexikon da, hola. Hango trinkete, bai. Eta galdara Uruguayen eta halako lugaldeetan triketea berdin bizi dute hemengo berdina ala beste ikuspuntu bat dakate edo. Egia esan, han asko bizi dut ere bai, trinketea, baina hemen eskuz hemen eskuz asko ibiltzen da, baina han Uruguayen eta adibidez Argentinan eta hola, gehiago ibiltzen dira paleta goman, pala kuerone bai, azkenean eskuzan bai noitura gutxio da hola ibiltzeko. Zer gomendatuko zenuke trinketean sartu nahi den bati edo zalantzaten dagoen bati? Ni gomendatuko nioke probatzea, azkenean ezkerpaetan ibiltzen dan bat trinketean ibiltzea gomendatuko nion. Postura aldetikan nahi esan, bolea asko lantzen da, aire asko, fisikoare bai ezkerpaeten lantzen da, baina trinketean bai. Baina bai, azkenean postura aldetikan bai gauza diferenteak ikasten dira trinketean bai. Eduki dituzu lesiorik edo? Ez, lesio larririk ez. Eskintzen bat beste indet, txorkatian daula, eta oain bai, bukaera gontan, oain lasaio nabil trinketean, kompetizio aldetikan, bai nula lehengo urtean fisura bat, tendoian, bai, sorbaldan, eta denbo desente honintzan geldik, eta oain ja esan lasaio nabil, kompetizio aldian bintzat, lasaio nabil. Baina jolastu zu, ez? Bai, bendikan bai. Leno baino gutxixo, baino... Laizago. Hoi da. Eta ezakit hemenik etorkizunera begira egue, ze asmo daukazu edo? Egia esan, oaindikan, oaingo zarri ez dakat. Bakit mejoratu ez dutela ingo. Ja edade honekin mejoratu ez dut ingo, trinketean, lagun artean disfrutatu, eta, entramendu bat beste egin, gero palaz ere tarteka itzen gara. Bai, eta, hola segi, azkenean kompetizio aldean ja egia esan desente ibili naizela, eta baina igual lasaio hartu nahiko nuke. Trinketetik aterako geha pixkat, eta izango geha gehiago horiek gugutzean pertsonaz ze ikasi zenun edo? Nik ikasi nun, DBH derrigorrezko bigarren hezkuntza, ikasi nun
Martutenen, Astigarran etzegon, orduan Martutenen ikasi genuen. Gero batxillerra Hernani ninun, eta gero azkat bi modulo superior. Don Bosko ninun bat, mantenimendukoa, eta beste Hernanin, elektrikistana. Eta gero praktikak initun, Hernanin ikasi nun praktikak, Irizarren initun, da gehoztikan, han naho lanien, osake. Irizarren zaude, Bai. hola bebia. Ormaiztegin, bai, onduan, Ormaiztegin. Bai, kanaleko egutia Irizarren laniteu. Bai, batzu bai. Beste bai. Beste bagio, listan. Eta zenbat denbora eramakizu Irizarren? Ba, oain ingo ditut, aurtengo ekainean 9 urte ingo ditut, Irizarren. Autobus mundua eta mantenimendu mundua oso ikusita edukiko duzu, ez? Ba, ja, autobus desente egin daia, bai, daia esku hartuta, bueno, ja, ohituta lanakin. Eta gainera, jendeak daka ikuspuntu bat lan hauek kakabarriala, baina autobus bat izango gana mantentzea edo mantenitzea konponketak egitea eta ez da lan bakala, ez? Ez da lan garbiarez, ni adibidez mekaniko sekzioan nahola, ez da lan bate garbia, baina, bueno, gero ikusten dituzu kaletikan autobusak eta esan duzu, jo, zeu zeiten dugu eintzat ez, o? Bai. Zer musika entzuten duzu? Jo, espreski ez da gatola tema espreski bat, oza, danatik anaitzete egia esan. Berri txarraketikan, o haitzen nun, ja ez daudela. Baina hortik hasita, gero parrandako musikare bai, eta denetik egia esan. Euskal kantake bai, denetik. Kontzertuetara jutezea edo? Bai, justo ostira lontan, Astigarran Oialumen kontzertu, eta adibidez zetak ikustea nahi joa. Eta bestela gutxi, kontzertuta gutxi bilinez juten, baina, bueno, oain nola tokatu eta kasualidadez, ostia lontan batean joa bai. Zetak gustatzen zaizu? Bai, esate izuten bezala, euskal musika dan guztia, denetik anitzet, bai. Eta zaletasunak Irizarrek denbora asko kenduko dizu, gero ere entrenamendu, nahiz eta lasaiago ibili, baina zaletasunak edukiko dituzu horiek. Bai, azkenian Irizarren suerte, 0 bat goizez ibiltzen naiz. Bai. Eta atxaldeak ordu libre azkat. Eta, bueno, beti ondo etorri zait, entrenatzeko eta nire pelotan ibiltzeko, ondo etorri zait. Eta gero aparte, pelotaz aparte, betire igual okorrik jateatzen naiz, tarteka, o mendi bueltan bat egiten dut, o lagun artean palan jolastea jutetea, denetik ambiska egite du. Eta kirolaz aparte ere bai, lagunekin zerbait hartu afaltzea junda, oiro egite du. Baina hori bat ez ere astero gutan. Tarteka hastian zen bai, baina normalian aste burutan, ostirala olaruma eta normalen egunoitan. Bukatzeko, jakineko nuke zentzurian zure kezkak horiek segitzen dizu loa gauetan. Lo honekoa naiz nire esan. Eta kezkak hola, ez dakit. Igual gaur egune bai adibidez ikusten dena frontoietan edo gaztieriak ustean pelotan o futbolean edo zein kiroletan, igual bai oso gainean daudela gurasoak, ez dakit, edo igual entrenatzaileak guian bato iten dio gazte bati korregitzatik eta oain emateu kulpa beti dela entrenadorea, gaizki portatze bali badaumea beti errua igual entrenadorea, ez? Igual umea ibota biharrian askotan gurasoak, ez? Ja, ez dakit, igual munduare aldatzen, kanbiatzen juten da, kanbiatzen eta egia esan ustez. Eta gainera,
zenbat dute, badiruditala infernura iristea bezala, eta ez da ezer gertatzen. Hoi da, azkenean galtzen ikasi biharra do. Hene kasun galtzen ondo otua daude, osake. Na, Baina bai, azkenean ez da ezer basatzen da, esan dizutena, azkenean futbol partiduan da ikusten, dira, bi ekipon artean, behaien gurasuan arteko, ez? Mobidak eta egon izan dira. Eta horrek azkenean txokatzen du gehienak kirolian. Bueno, helduo ez daitezen umeak izan eta jabega aldatu ezagun lasaiago horiek. Mila esker etortzeagatik benetan. Zuri deitzea digan. Eskertzen da. Bigarreko diegu agur bat gure ikuslea. Hoi da, bai. Agur! Agur!